Apirilaren 28an, LGTB kolektiboaren nazioarteko eguna da, eta honen harira Honetako udalak hainbat ekitaldi prestatu ditu aurtengorako. Tratu berdintasuna aldarrikatu nahi du Honetako udalak, pertsona guztientzat, eta baita bidezkoa dela jende bere orientazio sexualengatik diskriminatzea ez dela bidezkoa baita ere aldarrikatu nahi dugu. Horren bestez jarrera horien aurrean, erabat gaiztetzen dugu horrelako jarrerak. Eta jarrera integratzaileen alde egiten dugu. Nabarmendu nahiko nukeena da, programazioa beraz gai, Honetako udalak egiten duen apustua izan dela, jendearen gana iristea, jendeak hemendik aurrera ikur bezala erabili ditzaken hainbat aktuazioen bat neurri nolabait ere bultzatzea. Hala nola esanguratsua da, horret ezagutzen dugunok badakigu, Plaza Mujika plaza oso plaza garrantzitsua da eta urtean aldi batzuetan jende pile bat elkartzen da. Eta plaza horretan, hemendik aurrera betirako izango da ikusgai. Hortzadar handi bat pintatu nahi da. Parke edo plaza horretan dauden armailetan. Horretarako eskertzekoa da herriko artista batekin kontaktatu izan Arantxa Iturberekin egin zuzen ere. Arantxa Iturbe berak hasierako bozetoa edo berak nolabait ere nola irudikatzen duen hortzadar hori aurre lanketa bat egingo du. Eta gero, herritar boluntarien kolaborazio eskatzen dugu. Bai herrien egon ditezke emakumeen edo kolektibo ezberdinen inguruko kideak, gertu dagoen dendaberri edo jubilatu elkarteko kideak, herritar normal bat ere, herritar oro, gonbidatuta dago hilaren 20an arratsaldeko 6etatik aurrera egingo den pintaketa kolektibo batetara. Egun hau ez da bakarrik izango Kailaren 28, baizik eta hortzadar hori kontinu egongo da, jendearen artean pixkat sentsibilizazioa lantzeko edo ikur bezala landu nahi da. Esan administrazioa badaukala erantzun bat eman beharra LGTB kolektiboa da, esan Nafarroko foralak, Nafarroko gobernuak dela 5 egun aprobatu duela lege bat, eskubide hauek bermatzen dituen lege aintzaindari bat dela. Udaletxeak badula responsabilitate bat eta horren harira halako programazio bat antolatu dugu, bisibilizazioa behintzat herri honetan egin dizute. Lehenengo ekintza larunbat honetan da, oandikan plaza dago apuntatzeko, autodefentsa feminista ikastaro bat da, goizeko 9:00-tik ordu batera eta 3:00-tik 7:00-tara. Emagin elkarteak emango du. Eta, animatzen dut emakume guztiei apuntatzeko, handikan ipea badagoela, bale? Zarogen emango da, laburmetrai emanaldi bat, dira lau laburmetrai, Diversos, Obi Joyful, Pink Boy eta Victorek izekiz, eta laburmetrai hauek datozte Egoak Bilboko elkarteen haren eskutik. Elkarte honek egiten du lan, bai LGTB gaia, baina audiobisualetatik, ez zango denezake. Batez ere, azkenean lantzen ditu nola ikustarazi errealitate hauek. Datozten laburmetraiak bereziki hau zentratuak transexualitatearen gaian, bai, zango genezake orain ez dela gaio bereziki ikustarazten, eta lantzen dituzte diversitate sexuala, baina bai pixka dutela ikuspuntu hori transexualitateatik. Eta, honekin nituzke, bai herritarrak gonbidatu parte hartzera, eraretate hauek ezagutzera, eta azkenean egunerokotasunean dauden gauzak direla eta pixka bat oin ikustarazten ditugun arren, ikusten duguna ez, hortzadarrekin betirako dira, lanketa eta eguneroko da.